Ara, Bakaiku 1957 urtean. Eta ara, 2008 aldaketak eman dira, ezta? Aldaketa horien eta aurreragokoen lekuko izan gara gu, 3 aitzok. 60 milioi urte daramatzagu urpetik aterata, barga gainetik burundari begira. Hemen ginen Antxo Azkarrak Bakaikuko herriari biasteriko foruak eman zizkionean. Hemen geunden, Nafarroako erresuma defendatzeagatik arrano beltza jaso zenutenean, Gaztelak Euskaldunon erreinua konkistatu zuenean, Karlistadak pasa zirenean, bai eta Quintanaren etxea egin zenean, eta nola ez, Zakarias jaio zenean. Bueno, etxe zahar batzu, behane okulua, eta sukaldia. Bai, akordatzen, nire etxe hartan, bizire egin izan. Etxe hartan bizire izan nire, pues igual bosto sei urte kartio. Azekan okulu bat, eta sukalde hiru bat, olako laio txiki bat. Da eskatza, pues da nagustina. Eskila batzu gura iotzeko, eta 2 kuarto zekatzen, da zon lurran kontra. Atzetik dana lurra. Oi, goiko ganbaretan, gendekan, belarra, ekarri ez dakizen bagurdita gero asentatu, hilo, eta hola, zapaltzen. Ni beti goi genioten nintzen, kaska igual, tailatu bekin, egila, zan zaila, eta negu guziko, eta hau da berriendo iruntzen zan, belarra. Eta gero bestien, gendekan bestien agotza. Eta gero gaztainean dako beste buskat. Eta gero tintilekatzeko trastiek. Porkak bai? Porkak goien ez guk. Jo bai? Nola pai eta zek bai? Eta lukaikak bai, lukaikak. Lukaikak hobena. Lukaikak bai. Lukaikak bai, eta lomuek eta... Kostrillak etatik. Ez hoxe. Ganbaretan zintzilik izaten ziren lukainkak eta beste hainbat elikagai. Egosi edo erre berriz, su basuan egiten zen. Mira, en fuego bajo además. Fuegos bajos. Uy, aquella cuando cambiamos a estas cocinas. Qué contenta solía estar. Sí. Porque siempre solía andar en aquel fuego, ya sabes, agachada y que se calentaba de un sitio, el puchero del otro se enfriaba. Ya sabes, aquellos fuegos, pues teníamos que andar con mucho cuidado. ¿Y al tapar decíais alguna frase? No. La madre suele decir, usu baitzen egerbe gure txasatzen, usu baitzen egerbe gure txasatzen. Solía decir. Suben, bai ez honan ordu benez ere. Suben, pertsa txerrieinako jozten, eta azpien eltzia jozten. Gutako jateko. Hanezun beste gauzek. Pertsaundi bat txerrieinako nagoek egin jozten, da igual azte zarura, irigeten polbolo da saldi ura eltzia jaten zari igual. Goiak ordatzen zaulako gauzak behar nola bizi gehitugu, horako gauzak ikusita, eta ez diren gaizki sekula joten, meka guen beti gozia. Hanezun gehitzi gozia. Pasemos bastante mal después de la guerra, porque no había aceite, no había nada. Y el aceite, si comprabas extraperlo, mira lo que nos pasó una vez. Vamos a la letrina, que era después del rosario, para cuando fuimos a casa igual serían las 10 o más. Nos enteramos allá porque no teníamos ni pan, ni talón, ni nada. Que en Iturmendi molían a extraperlo. Vamos, nos contamos una que era vecina, ella, la chica, con el hermano, y yo y mi hermano,
ir a cazar, desgranar el maíz, coger a cada bultico de maíz y por la carretera bajar por el cementerio de Iturmendi al molino de Iturmendi a las 11 de la noche a por aquel talo. Venir a casa, hacer talo y comer. Fíjate, necesidades tuvimos, entonces sí tuvimos. Pues venía un coche que antes no andaba, un coche si no había más que esa carretera. Y no habrás visto cuando el sol del francés tiraron. Tuvo ahí una fábrica en el Ricozulo, los de Iturmendi, y dejaron solo un pedacico de pared en la carretera para entrar adentro en la puerta. Tirar la mochila allí y esperando a que pasase el auto para no... Gu aspaldi gabiltza hemen. Gure ondotik txorien eta animalien soinuak nagusitu dira inguruotan, baina hauen ondotik segituan zuen arbasoen ahotsen doinua agertu zen. Eremuotako berezko musika, zuen hizkuntza. Zezena, bai egun beti euskaz, Bai, euskaz. Los chicos no perdieron, pero las chicas perdimos radical. Luego hay madres más jóvenes que han tenido padres muy vascos, y les han enseñado y saben todo el vasco. Pero la mayoría de nuestra edad y más jóvenes no saben, no sabemos. Y luego empezaron las ikastolas y ya ves, ahora otra vez los jóvenes todos saben. Claro. Porque me decías que en casa todo hablabais en vasco, la ma y la ita hablaban en vasco, ¿no? Todo. Aprendimos todo. Sabíamos el vasco perfectamente. Yo, como te digo, entender sí. Palabras sueltas también te diré. Pero seguir una conversación, no puedo. Hizkuntzak atzera egin zuen. Eta zenbait erosotasunek aurrera. Herria nola argitzen zenuten ikusi genuen. La madre le oíamos que no tenían luz y que le iban a dar a la luz. Y todo el día mirando las bombillas. Estuvieron. Venga, mira las bombillas. ¿Cuándo se va a venir la luz? ¿Cuándo va a venir la luz? Le van a dar a la luz. Hoy, que dice que cuando vino Holly, locas de contentas. Y de electricista Sí. solía venir a cobrar el de Urdin, el del molino de Urdin. urdingo errotatik etortzen zen argia. Da, aurifikatik emazen, errotia urak argoten zen, da argipe. Da, argia zen garen, pues, olako argi txar bat, baina, alare, argi zeiekin ibel berrien, pues, harrekin, jendia pozik harrekin. Bianiak horretzen, argi zeiekin da, jo, zeakin bai, karburekin da, petroliokin bai, kandilak, osea, horako pote altua zuetan kandilao, zen? Ez argia bakarrik, iturria plazatik etxera eramaten ere ikusi zaituztegu. Pues se abrieron zanjas y se pusieron las tuberías y pues se puso el agua. Y luego pues el grifo y aquello pues... porque antes se traía de la fuente en baldes. Burute. Burkein en vasco, Burkein es el burute. Y redondo con algunos dibujos igual. Muy majo, sujetaban muy bien. Sí. ¿Y cómo llevaban sin agarrar nada? Igual iban, así, oye, terribles. Europako txoko honetan taldearen, herriaren izaera bere antolaketan bertan nabari izan da. Norberak etxerako egin izan du lan, baina baita herrirako ere. Hemen hau lan egiten ziren beti, eta gerra ondorionera urte askotan. Bai, eta gero hasi ziren jentia, bai, gu hemen herrien dago lanien, da horiek obrerioa geota gaixo zen, da horiek ez bide konpontzen ezabia, hori patu iten dira urte hau lana, beha harrek sobrezen balio. Eta, hasi izan hortik geldi pasilloak eta dena, baita, dela urte batzuk hasi ziren, jarri berzitu hila beha, ezen resultatu. Jendik ezekan gogu lanea joateko. Orduen mundu gutxi. Bueno, gaur esaten zen konpuntu berriak bidura, zema lagun berriei, 6, 10,
nori tokatzen zaio, etxez etxe, fulano, ala, venga, aguazilai hordik eta olako ordutako atxurrakin, aizkorikin, olako lekuta. Arrea. Gizonak, auzolanetan. Emako begi bai, ibaikia ere garbitzen zen, gari batin, eta emako begi faten ziren. Emako begi bai, auzolanea bintzat. ¿Qué hacemos con...? Ya hemos solido con ir Sarda? cuando han hecho Gaztaina Mozte, que suele ser pues para hacer el castañal de abajo. Pues entonces recogíamos acarretadas, traíamos con carros. Con carros, Entonces, las con- cartolas lleno y unos sacos encima. Sí, pero entonces con morcoches y todo Sí, traíamos. pero se traía completo entonces el carro. Bai, Gaztaina biltza, bai. Gaztaina biltzea, urare oso sagratu izaten zen. Jode, behin Gaztaina pixkate kaubasoen joten zien ba, Gaztaina aldia. Da, behin pixkate oturien, pixkat ontzen hasten zien gareien, pues ganaua dana fuera Gaztaina alditi. Jartzen zen gizomatu bi igureiek izaten dira guardak. Orduen zen igureia. Jartzen ziren gizomatu bi, da haik eta Gaztaina ondu hartio, harrik sartzen ez txarri bat, ez da bat ere, nada, sagrau, sartzen bazan, palo. Da haik eta Gaztaina, oturia kasi hiladana, haik eta Gaztaina gaiena lurria botartio, gizonek, joten zen harri kasuiten. Da ja haik esaten zebien garen, bueno, guai falezteikek Gaztainia biltzia, ja gaiena lurrien zon garen. Orduen, iten zan, egun batien, obi, segun zen bi iguali iten zen. Zen ba, zeitik, bat, amaz Gaztainak joten zen, markatui bakutza beriek izaten zen, Bakutzak biltzuen be Gaztainak, ez jozeinetan, ez. Eta hemen gaina bakoitzak gaugik ibiltzen ginduzen, zien herriena. Beha bakoitza beriek ibiltzen ginduzen, markatui bakoitza beriek eta kalo. Orduen bazen degien, hau gurietuk, etortzen bali bada, garbitzen zinduen lurra, ezan sasi bat joten, guk ilostorra esaten da, urdina esaten da Irak. Atatzen ziren, beha fan, segatu, eta sekatzen ziren, pues, neguen kamatako etxa, eta garbitzen zinduen azpila, eta orduen faten ziren, da Gaztainak hartzen zintuen, hau bezala, garbila tapa hartu, batekin da makila duze batzu, jo, eta bestela Gaztaina hilo, eta jo, eta moztu, eta gurdilen hartu, eta etxa. Eta ganboikoa, eta ez sekatzeko bestela sekatu dute ziren, botatzen ginen gaza. Eta konserbatzen ziren ez zezia. Aketa primavera indu. Behar izan handiko garaietan legeari muzin egin izan diozue. Zorioneko estraperloa, baita errotetan ere. Bai, gerran durien, errotako lan izan zen gerran durien. Zenbat aldi faten gindan. Hartu bizkarrian, Eta rea. 10 kilo, 12 kilo, Bai. Eta lakuntzare bai, astuen gau bez faten gindan. Errota. Errota lakuntza. Beha orduen hemen 3 herrietatik jende asko faten zen. Urdinti eta Iturbenditi eta hemendi. Eta fan ere ataunea, eta astuekin fan. Eta txiki jartan hartu eta tira. 30-40 kilo. Jangarilla, ekarri irina. Jode, astuen arrantzona jote zen basurtzan, meka huendie. Gu askoekin faten gina beha, esan duzen leheno, asko bizkarrien igual, ematen zen, igual hartu 8-10 kilo garita hau zain basuz. Eta bildurra Guardia Zibilek sortzen bazien tentzeko. Etzaretez, Guardia Zibilaren beldurrez bakarrik egon. Eskolako maisu maestra batzuek ere ikara sorrarazi zizueten. Maisuek, Don Teofilo Martin, joe, ura, baira, gerrakoen eskolia utzita jarri zen txapela gorria eta sargentuen galonak, eta benga, guazen instruzi joitea. Umiek hartu makila atxurgirten ematau bizkarri eta kondo fusila zala, instruzi joiten. Ale bigin dago,
gerrako kasi dema guztia. Gaur Bilbao harrapatu diagi. Venga, manifestazioa, venga, dano kale apiz aurretia eta zen, da herri guzia. Bai, nahi bazinduen, bazinduen, venga, joe, Santanderia kaio, Lobo Madrid kaera eta arrea. Olako eskolak ibilgin dutzen gu. Dotrinia bai, dotrinia goizien da gaubien, beha eskolia gutxi. Fateko gogondik ere ez ginduen, beha. Eskaigun dirik ez asko ikasteko. Eta kastigubek? Kastigubek. Eskubea hola jarri eta makilarekin damba. Eta belarriek ere bai askotan etxa. Ya, atzeti eman da. Aquella nos pegaba bastante. Sí. Pero eso ya son los estudios de antes no eran como los de ahora. Eran distintos. Aprender para lo justo para nosotros ya aprendimos, pero nada más hasta los 14 años. Allí iba los inviernos y todo lo que podía. ¿Teníais fuego en la escuela? Sí, estufa. Sí, cargadas de leñas. Sí, pero de humo, poníamos fritas de humo. Yo no sé aquel tubo que tenía. La estufa Nunca tiraba bien. Nunca tiraba bien, siempre de humo. Y los críos, venías todos los críos cargados de leñas. Uno que se le había caído en el camino leñas, otro así. Claro, íbamos de casa a la leña. Ah, sí, ¿eh? De casa a la leña. Sí. Y luego pusieron empezar a traer el ayuntamiento, a traer un carro. Pero en nuestro tiempo, las leñas, el que tenía y el que no tenía nada. Sí, claro, mira, entonces tenéis que hacer una cosa. ¿Ibas a ir a la escuela o te ibas a servir? Si no querías trabajar en la pieza, a servir. Y a la capital a servir, o a un pueblo, pero casi siempre a la capital. ¿La escuela joan zindain? Eskola, baina berko joan, eta 10 urte bete hartien, eskolan. Eta gero, arrea, Cabrero. Hauntzainak, unaiak, hartzainak, zenbat eta zenbat izan dira egin dituzuen abeltzain lanak. Hauntzetxea ere, hauntzainaren etxe izan zen udaberrian. Izena zegan hauntzetxea behar izan dezan, borda bat gana udan indako udako. Han joten izan udaberrien, bilabetez, hauntzak umikiten eiziela, bordaztan, aste guzitenen, aste guzia hauntzerik azuen, da bertan lota dana. Han haiek jaten zan jateko jaten zan. Inguru horietan bertan, mandubitako zelaian ibili da herriko azken artisaua ilarra edo larra biltzen. Zen gaitin leheno, gana basko zen hemen, eta baton batek uste ez tala, mistu ba, o nahi, o uste ez tala, eta korru hau dana erre iten zan. Erretzen zanien, bela sehazten zan belarra, eta larra, otia, elorria, arantza, eta poleki heldu zian behiti, errapatu behiore, eta nola itzalik ezen goien, hau goratatzen zen. Haro, eta zenba gostatzen zaio, hilarra egitea, jaiotzen daneti, ni moztutzeko berdotenien, laurrien, 13 bat urte berdu honek. Imerdu hau. Basoen moztu du, nola basoen moztu duela, jazta, basotik arrido, guai, etxen imelda. Ia nola, gertatzen dukena. Basoko lan gehiago ere baziren. Tartean, egurra basotik ateratzen ibiltzen zirenena. Lorrien batzuk manduekin, zatzukidiekin, ibiltzen ziren, bueno, geho zankarretua, iguale, bakeiku, por ejemplo, igual saltzen zen baso bat. Eta hartzen zen, zerreiako batek, txargin izaten ziren biru zerrei, gero altzazun ebai, daulazten ebai bazen zerreiek, orduen,
basura josten zena, bilatzen zuen 6-8 idipare herrien, oazten zen, basura arrastatzeko. Gau izaten zen, kuadrilla bat, aurretik arbola bota, da prestatzen zituenak. Bota eta prestatu. Arramaketaken. Arramaken du eta garbitutuko bat, eta egabi eta dana. Da, gero, da beste dozen erdi bat o 8 idipare izan da, 2 idi, pareja. Haik arrastatzea. Batzuk egurra atera, eta beste batzuk egurra egosi, ikatza egiteko. Ikatza egiteko, egurra egiten. Eta nuen hemen basuen, o? Bai, hemen ibitu, iturmendiko basuen. Bai, han proitziko mugan. Bai, 17 urte nekatzen. Jagi urren gurtien 18 urtekin, zen etorza joan izan da. Eta ze ameskoa nuen dako, zein indako? Bai, ameskoarra haik zien, haik egiten zein ikatza josi eta bai, haik egiten zein ikatza. Eta gu haikin, kaste batzuk, egurra moztu eta gero astuarrekin txondorra egatek, bizkarra gurratu igrazo, meka, hain diez haiki bilera.